Gaurkoan irabazi egin duzue? Bai, nun, kanpon kosatzen nahi zego irabaztea, eta etxeen partidu bat atatzen nahi eta aurkari ere gorra zan da, partidu importantea zan da, 3 puntu hemen gatu da guztua. Zer musikusi duzue zuen ekipoa? Bai, nahiko ondo, azken aldien kanpon kosatzen egu, baina etxeen ez da izeba beti guztu jolaztegu, ez dautze dulako, eta gaur badenik partidu gorra izango zala, hasieratik ondo hasi geha, baina hortxe benga bukera arte azken irabaztea lortu da ondo. Aurrekoan jakin dugu, etzen utela horren beste sorte izan, ezta? Suerta nio gehiago bezi jolaztu denun, eta nahiko errezira ez ziguen, da gaur nahi genuen pixka datea aurreko partiduko resultatu bat, eta lortu azkenen. Zer moduz dijoa denboraldia? Hortxe galitza, zazko denotan gatu harraukeu, ez zaizteko, eta momentu zor gaude, eta aber baseitzen. Ikusi dugu gaurkoan ez duzuela irabazi, azken minutuan gol bat sartu dizuetelako. Zer moduz ikusi duzue jokoa? Ongi partidua izan da nahiko polita. Gutxik egunden zeratik joan dira bi jugador eta, bueno, partidu luzea azkenean erritmo asko eta azkenean, lehertu egunden eta hori. Alde batetik beste izan behar da eta gaur bera egia zute eta zorionak eman eta bale. Zer moduz ikusi duzu aurkarien jokoa? Ikaragarria eta gaineria gaztea gu bezala eta hola segitzen duten eta suertea dukaten eta hola, nola bukatzen dune urtea, ez gehan gehizten baiek ez da guk eta hori da suertea bakarrik, Jakin dugu aurreko partidua irabazi egin zenutela, ez da? Bai, ostia, baina nahiko larri de bai, eske jende gutxi gaude eta azkenean fatiga eta hori ja, baina bueno, gogokin eta tope, eta nola bukatzen den urtea, esan dudan bezala. Demorean nahiko irregularra izan dugu, baina oain gaude ja esa da ekipo berria denak, eta karo, azkenean hori, pixka eta horrela ezagutu arte, baina oain mendik aurrea uste dut, suertean dakagun, eta hori, gelitzen garen hemen beste urte batean, bai. Gaurkoan irabazi egin duzu, Guztua behar genuen, partido nahiko gorra bukaeran eman dio lortu du buelta batea eta oso guztua. Lehenengo zaten nahiko ondo bili, aukera asko faiatu diteu, eta behaiek hasiera baten eukitu, baina bueno, berdin du agunda partidoa, eta bihan zaten ikuste behaiek geixo nekatu diela, eta horregatian irabaztea lortu dula. Aurkari gogorrak izan dira? Gure aurretiziko azten 3. ustet, 4 puntua genuzkan, da guain irazta 3 puntua ondo, berriz borrokan sartzen dira eta guztua. Jakin dugu, aurrekoan etzen utela irabazi, nola ematen da, Gaina oso partido txarra jolastu genuen gazte izen, eta hori bigarren aztiko zen 3 puntua eta 6 jarri ziren, da oso gaizki jolastu genuen, da, hori astontan lortu du buelta mate horri, eta ondo. Zer moduz dijoa denboraldia? Ondo hasi ginen oso ondo, eta hori aztean emateu pixkat berakagoa zela bezala, baina, ikusiko aurrungo partidotan nola, partido importante azko irazteko berez irabazi beharreko bezala, eta taula ikusita edo gehiago gala ikustea, baina golako partidotan beti zaila izatea. Gehiago momentu ben gaudela baino ere bai, eta nik uste irabaztea lortuko dela.